Arratsaldeon. Arratsaldeon edo gabon edo, ni ez dut. Bueno, gai ordena dano deku, dauz 17 puntu, 12 dire kontu emotie. Da gero hortik aparte dago horre notifikazio bat, bergatik genduzkuena, gero irakurriko dugu idazkariek. Baina, hasi baina lehen hau, zan, abenduen 24en, bueno, egun berezi horretan hil zan, Manuel Martín izen da hemen zinegotzi 24 urtien, PSOEkoa. Da, bueno, egin du berba, bozeramaile batzarrien, akaboko 40 urtien, hil dire beste 20 pertsona, hemen, geure moduen zinegotziek edo alkati edo izen direna. Da, geratu gara, minutxu bateko isilpena zutunik egiteko. Izena hemen izango eta zeintzu dira. Bueno, eurek izen die etorteko, ze Garaio Sánchez deitu doztan, ia hengo bat zeu zer, zan otzan hori gure, eta bera betorko dala, ez dut uste, zan igual aparkatan ibilko da, edo ezin etorri izangoan. Pues eso, quiere decir que el día de Navidad, o el 24, Nochebuena, murió Manuel Martín, que ha sido concejal aquí durante 24 años representando al Partido Socialista, y que, bueno, en recuerdo, ha habido en los últimos 40 años, y antes, por supuesto, y tengo aquí los nombres de los que han fallecido en estos últimos 40 años, es un recuerdo a ellos, porque ellos, igual que nosotros, han trabajado, para que este pueblo avance, y ese reconocimiento a ellos. Y voy a dar los nombres de esas personas, ¿no? Bueno, Dionisio Abaitua, que fue alcalde en el año 79, Vicente Berrojalbiz, Jon Gotzon Etxeberria, Trino Vallejo, Santiago Pina, José Galarza, José Antonio Arana, Juan Torrico, Ramón Gandarias, José Luis Rementería, Josefina Berroja Etxebarria, José López de la Rucea, Felipe Aurre, Toño Ruiz, José Antonio Artola, Julián Zabala, Kepa Butrón, Arantza Foruria, Eduardo Vallejo y Manuel Martín. Bueno, yo he conocido a bastantes de ellos, a muchos. Y bueno, de todo no se puede hablar, Tengo un muy buen recuerdo. El otro día cuando vino eso me estuve acordando de muchos de ellos. Me dio tristeza, pero a la vez me dio alegría, de haberles conocido. Y decir que a mí me enseñaron mucho y yo aprendí mucho de ellos, Y dejando las diferencias de planteamientos políticos, pues es verdad que por encima están las personas y yo tengo muy buenos recuerdos de ellos. Deciros que, por ejemplo, el primero que he dicho, Dionisi, fue alcalde aquí, por supuesto no coincidí yo con él aquí, pero yo me estaba acordando hoy mismo, esta mañana, que estuve con él en el Paseleku, con Dionisi y con Joseba Elosegui. ¿Te acordáis de Joseba Elosegui, cómo se tiró con la bandera de España, estando Franco en Anoeta, esas cosas? Pues yo estuve con él en los años 87, 88. Y José Antonio Arana, que ha sido de Euskaltzaindia, yo he estado muchas veces con él hablando de temas de guerra, de memoria histórica, de cultura. Toño Ruiz, que era de Euskadi Esquerra, que era médico, hablando de temas de medio ambiente, sanidad, de salud, y tengo unos recuerdos entrañables. Y podría decir de muchos de ellos, de Julián Zabala, con el que se murió hace poco todavía. Este era ingeniero y era más que ingeniero, era una enciclopedia de historia, ¿no? Bueno. Y Kepa Butrón, al cual se fue muy joven, y todavía me acuerdo que él era concejal de fiestas, y me dijo, pues ahí en la academia nuestra enfrente, cuando no estábamos en el ayuntamiento, pues un día a la semana o dos tomamos un cafecito. Y él me dijo, oye, en Bermeo y por ahí tiene un éxito terrible esto del Sukalki, y en Guernica, ¿qué tal? Y yo le dije, ¿y tú cómo ves? Y yo, bien. Ah, pues plantea. Entonces, si ves bien. Y desde entonces, se ha convertido en una gran fiesta. Y entonces tienes esos recuerdos bonitos, ¿no? Aunque te da esa tristeza de que se han ido, ¿no? Entonces, pues bueno, yo os agradezco que en memoria de ellos, pues hagamos un minuto de silencio y además de reconocimiento a la labor que ellos han hecho por este pueblo. Una cosa curiosa, o una anécdota curiosa, si voy a decir, porque él ha sido el último, Manuel Martín. Yo coincidí de concejal con él y Margarita Santo Domingo, que era del Partido Popular, y se sentaban juntos. Y cuando venía una moción o algo, pues Margarita, que era nueva en la materia, decía, ¿yo qué voy a hacer? Y Manuel Martín le decía, tu partido haría esto. Y le decía, esto vota que sí. Y la otra votaba que sí. Y ella se acordaba, este votaría en contra. Y votaba en contra. Es una anécdota que ha pasado aquí, que yo y no coincidía el voto. Y yo he vivido eso, ¿eh? Y esas cosas, pues son los que te dan esa cosa alegre, ¿no? De decir, mira. Bueno, así era eramango dugu. Bai. 2019ko azaroaren 27an izandako batzarrari dagokion akta onartzea. Zeo zer esateko? Ez badago ezer esateko orduen, ontzat emoten da. Bigarren puntua, hiri garbiketarako zerbitzuaren jasotzearen, hiri hondakinak eramatearen eta Gernika Lumon hondakin industrial hutsalak transferitzeko fabrikaren ustiapena kudeatzeko kontratuaren prezio berrikuspena onestea. Gai honen inguruan, proposamena da Cespa S A-k hiri garbiketarako zerbitzuaren jasotzearen, hiri hondakinak eramatearen eta Gernika Lumon hondakin industrial hutsalak transferitzeko fabrikaren ustiapena kudeatzeko kontratuaren prezio berrikuspena onartzea. Gai honi buruz azalpen bat, azalpen txikitxo bat emoteko, orain dela 5 hilabete onartu genduzan Arinauko, eguneratzeko, prezioak be bai, eta hauxe, pleguan dau, onartute, pasadan astien, ogasun sailatik eta gaur bertan ingurumen, batzordetik, eta ez dut uste arazorik egongo denik, da gauza bat automatikoa. Bozketa egin behar da, orduen aldekoak aho batez onartzen da. Gero, hirugarrenetik hamalaugarren puntura kontu emotekoa dira. Aurrekontuaren aldaketak. Horrek ogasun komisiotik paseta dauz, eta baten batez zeu zer gehiago argitzi gure badeu. Hamabosgarrenera pasauko gara orduen. 15. Puntua da Busturialdeko Ur Partzuergoko ordezkariak izendatzea, hala badagokio. Proposamena da Jon Lejarraga Enbeita jauna Iñaki Gorroño Etxebarrieta jaunaren ordezko izendatzea, Jokin Garatea Gerrikagoitia jauna Maria Uribe Gerendiain andrearen ordezko, eta Ana Ormaetxe Ugalde andrea Iñigo Magunagoikoetxea Agirre jaunaren ordezko izendatzea. Eta erabakia Busturialdeko Ur Partzuergoari jakinaraztea. Gai honen inguruan, aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, Hurrengoa, 16garrena, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Gernika Lumoko Udalaren arteko lankidetza hitzarmena hiriko hondakinen tratamenduaren zerbitzuaren prestazioa egiteko. Eta proposamena da hitzarmen hau onartzea eta sinatzea. Bai, gai honi buruz, zer esateko, gaur onartzen dugun hitzarmena ez du suposatuko aldaketarik. Ze azkenean izen da aldundiak, bialdu dozkuna da orain arte eduki dugu zen lau, hitzarmena batera, bai, hitzarmen honetaz sartzea tratamentu guztiak, eta, arrazoia da ze ley de procedimiento administrativo dala eta Arinauko, hitzarmenak ja, bai, kadukeu edo egin ziren orain dela 2 edo 4 hilabete, eta honegaz ja sartzen dira danak, batera, eta iraupena izango da 4 urterako, ze lege honek ez du, ixten luzerako izen. Aldeko botoak aho batez onartzen da. 17. puntua. Udalhitzen eranskin bat txertatzea, hala badagokio, klausula sozialak sartzeko. Udalhitz 2008-2010 toki erakundeetako langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioan, 2019ko abenduaren 18ko negoziazio mahaian onartu eta 2020ko urtarrilaren 22ko langileria batzordean berrestutako klausula sozial hauek gehitzea proposatzen da. Dira, lehenengo puntuan aitatasun lizentzia, bigarrenean ordutegi malgutasunerako baimena, hirugarrena genero indarkeriagatiko baimena eta minbizia edo beste gaixotasun larriren bat duen seme-alaba adingabea zaintzeko baimena. Hori dire klausula sozialak. Lehenengo eta behin, ez dakizunentzat, Udalhitz da testua, toki erakundeetan langileen, lan baldintzak arautzen dituen testua da bera. Eta azkenengo akordioa daukaguna da 2010koa. Orduan guk udalerrietan, kasu honetan, Gernikan egiten dugula eranskina bat, toki erakunde guztietarako dauen udalhitzeri gure eranskin propio bat, eranstea, baina. Orduan, Jonek esan dabezen klausula sozialak abenduaren 18an negoziazio mahaira eroan genduzan sindikatuei planteatzeko, eta, onarpena lortu gendun sindikatu biena, eta gero langileria batzordetik urtarrilaren 21ean pase gendun, eta, printzipioz ez zan egon, arazorik. Apur bet argitzeko zer dan klausula sozial bakotxa, aitatasun lizentziari buruz berba egiten dugunean da amatasun eta aitatasun lizentzien iraupena parekatzeko eta gizonen eta emakumeen arteko benetako berdintasuna bermatzeko luzatu egiten da seme edo alaba baten jaiotzagatik, harreragatiko edo adopziogatiko baimenaren iraupena gutxienez 18 astera. Momentu honetan, andrazkoentza bakarrik izan da eta orain, bueno, amazkoentza bakarrik eta orain, aitatasuna lizentzia be bai luzatu egiten da edo gure proposamena 18 astera luzatzea. Bestia ordutegi malgutasunerako baimena, 12 urtetik beherako seme-alabak dituzten langileek edo odol adeitasunezko edo ezkontza adeitasunezko lehen mailako ahaideak ardurapean dituztenak, bai, seme-alabak, bai, pertsona guztiak, ez? Eta mendeko adinekoak eta desgaitasuna duten pertsonak badira, malgutasun tarte handiagoa izan dezakete, baldin eta interes publikoa edo agindutako zerbitzua hondatzen ez bada. Lanaldia betetzean familia eta lana bateragarri egiteko neurri gisa. Lanpostura gehienez ere 9 arte sartu ahal izango dira eta irteera ordua behar adina atzeratu beharko dute lanaldia osatu arte. Tratamendua berezia emango zaie desgaitasuna duten seme-alabak dituzten pertsonei bere lan ordutegiak integrazioko eta hezkuntza bereziko ikastetxe arruntetako ordutegiekin bateratzen laguntzeko. Salbuespen gisa, malgutasuna 9:30 arte luzatu ahal izango da eta dagokion arloak txostena egin beharko du hala eskatzen duenaren lanpostuko ingurabarrak kontuan hartuta eta zerbitzuaren prestazio eta kalitatea bermatuta interes publikoa eta agindutako zerbitzua kaltetu gabe. Horren ikusten duzue, malgutasun hau 9 arte luzatzen dugule, baina salbuespen modura 9:30 arte, baina, azkenean, sail bakotxeko buruaren menpean gelditzen da, azken finean, interesa edo kaltetuta ez daiten urteen malgutasun honekin. Gero bestea da genero indarkeriagatiko baimena. Genero indarkeriaren biktima den emakume, langilearen, bai funtzionario eta laboral gure kasuan, huts egiteak osoak edo partzialak justifikatutzat joko dira. Arretako edo osasuneko gizarte zerbitzuek dagokien arabera zehazten duten denboran eta baldintzen da. Era berean, emakumearen aurkako indarkeriaren biktima diren langileak, beren babesa edo gizarte laguntza osorako eskubidea gozatzeko lanaldia murrizteko eskubidea izango dute. Ordainsaria proportzioa murriztuta edo lan denbora berrantolatzeko eskubidea izango dute. Ordutegia egokituz, ordutegi malgua aplikatuz edo aplikagarri zaizkien denboraren antolamendurako beste modu batzuk erabiliz. Ikusten dugu, genero indarkeria dauen kasu batzutan, aplikagarria dela klausula sozial hau. Eta azkenengoa da, minbizi edo beste gaixotasun larriaren bat duten seme-alaba adingabe zaintzeko baimena. Langileak eskubidea izango du bi gurasoek, adoptatzaileek, adopzio helburua duten zaintzaileek edo harrera iraunkorreko hartzaileek gutxienez lanaldiaren erdia murrizteko. Eta ordainsariak osorik jasoko ditu zerbitzuak ematen dituen organoaren edo erakundearen aurrekontuen kontura, ospitalaratzean eta tratamendu jarraituan, minbizia duen seme-alaba adingabe zaintzeko. Edo iraupen luzeko ospitaleratzea dakarren edo beste edozein gaixotasun larri, baldin eta zuzenean etengabe eta etengabe zaindu behar bada, Autonomia Erkidegoko osasun zerbitzu publikoaren edo administrazio organo sanitarioaren edo hala badagokio, dagokion erakunde itunduaren txostenaren bidez egiaztatuta, eta gehienez ere adingabeak 18 urte bete arte. Eta, beste gai batzuk hemen dakaz, kasuan, gurasoak bi langileak badira, eta, konkretuki beste gai batzuk dakaz, baina, gure ustez, klausula sozial honek,. Langileei dagokionez, onartugarriak dira eta bueno, ikusten duzuela ez, negoziazio mailan, ez zan egon arazorik hau aurrera eramateko eta pentsatzen dugu be bai pleno horretan be bai, ba, bueno, aurrera ateratzeko gauza, interesgarriak direla. Bai, bueno, apur bat, komentetako, Anak, esan daben moduen, ba, sindikatuak egin daben, proposamen hau negoziazio maizen, komente da, eta bueno, ikusten dugu bidezkoak eta biharrezkoak diela, eta orduen, ba, gure botoa aldekoa izango da. Gai honen inguruen aldeko botoak aho batez onartzen da. Eskaerak eta galderak. Jon, ez duzu irakurri behar zen hori lehenengo ez dakit aurretik baino. Bergako udalak bialdu dosku han hartutako erabaki bat. Da dino, moción que los grupos municipales de Junts per Berga, Esquerra Republicana y CUP Amunt presentan al Pleno de rechazo a la resolución de la Junta Electoral Central respecto al presidente de la Generalitat, Quim Torra, y el eurodiputado Oriol Junqueras. Funtsean, hauxe dio. Rechazar la resolución de la Junta Electoral Central por la cual se intenta ejecutar la inhabilitación del presidente de la Generalitat, Quim Torra, y se ordena la retirada de su credencial de diputado. Dicha resolución vulnera tanto el Estatuto de Autonomía de Cataluña como el Reglamento del Parlament de Cataluña. Segundo, rechazar la resolución de la misma Junta Electoral Central en que niega la condición de eurodiputado a Oriol Junqueras, a pesar de la reciente sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea en que se dictamina que debería haber recogido el acta de eurodiputado y por tanto gozaría de la inmunidad parlamentaria. Además, en fecha de 5 de enero, el Parlamento Europeo ha reconocido como eurodiputados al propio Oriol Junqueras, Puigdemont y Toni Comín. Tercero, apoyar las propuestas de resolución aprobadas por el Parlamento de Cataluña el pasado 4 de enero, así como a las actuaciones que desde el Gobierno de la Generalitat y desde el Parlamento de Cataluña se tomen para defender tanto los derechos del presidente como los de los eurodiputados que están en la cárcel o en el exilio. Instar al Estado español a encontrar una solución política al proceso que vive nuestro país. Se ha de poner fin a la represión, la judicialización y la persecución de electos representantes de la sociedad civil e instituciones que, además de no aportar soluciones, alejan el acuerdo político. Reclamar la puesta en libertad de los presos y presas políticos, el libre retorno de los exiliados y la plena garantía en el ejercicio y defensa de los derechos civiles y políticos de los ciudadanos y ciudadanas de Cataluña. Mantener el compromiso como electos locales a seguir defendiendo el derecho de autodeterminación de Cataluña, el derecho a que seamos los catalanes los que decidamos nuestro futuro por medios políticos, pacíficos y democráticos. Comunicar los presentes acuerdos a la Presidencia del Parlament de Cataluña, a la Presidencia de la Generalitat de Cataluña, a la Presidencia del Congreso de los Diputados, a la Presidencia del Gobierno, a la Presidencia del Parlamento Europeo, a los municipios hermanados y a las entidades municipalistas de Cataluña, y dar a conocer el contenido de esta moción de censura a la ciudadanía de nuestro municipio mediante aquellos medios que se consideren oportunos. Bozketa hau onartu zan CUP Amunt udal taldearen 8 botoekin, 6 boto Junts per Bergakoak eta 2 ERC-koak. En kontra ez zan egon botorik eta abstentzioak bat egon zan P S T-koa. Nik bakarrik esan gure aldetik, 100% bat gatozela Bergako udalak onartutako mozioaz. Bai, esan gure partetik be bai, ados gauzela horregaz erabaki zegaz. Bakarrik gogoratu azken barikue dala. Itxiko bastezue, ba, datorren barikue, azken barikue da, eta ba, beste urte bete hasiko da, beste urte bat hasiko da, eta ia azkenengoa dan, ba, azkenengo bariku oro, Basilekuko eskaileratan euskal presoen aldeko elkarretaratzea. Bueno, anteayer hemos estado en Auschwitz, en los actos de conmemoración del 75 aniversario de la liberación de los campos de concentración, el día 27 de enero. Y bueno, pues decir que creo que fuimos el único municipio del Estado español con representación allí. El resto de los municipios españoles estaban representados por los reyes de España y la ministra de Exteriores, y representando a Guernica, Joaquín y yo. Bueno, y de lo que quiero informaros es de que nos han cursado invitación para ser centro de estudios y reflexión sobre populismos y holocausto, como municipio sede. Con los detalles todavía no tenemos, pero en principio ya nos han invitado para que seamos un municipio sede para eso, para estudio y reflexión de populismos y holocausto. Bueno, ba, nik dudak gauze paretxu bet. Egon dudan, atara edo ez atara, ezta. Eta bat da, pasan den goizien, egon ziren leku askotan pasalekuko eskolatan, horretan zutabietan arriskoa dire danak, puntetxeko inguruen, patineteko zerien, pintadak. Da leku batzuetan nintzen goan, hor dauz. Ni entre ben nintzen, da egon nintzen pasalekuen lehengoan. Da ikusten nolan pintada, baina bueno. Da gero hurrengo egunien esan duzte, jo, Jose Mari dana, egon da jositxe, da garbitzen gabiz, da ez dakit zer, ah, bueno. Nintzen goan hor, pasalekuen hor dauz, argazkizek, gora eta, Gorroño, hijo de puta. Bueno, yo, uno ya tiene ya mucho, muchas horas aquí y me ha tocado estar en un juicio en la Audiencia Nacional, que fue de película. Luego estaba imputado, aparte de eso, otro año, por dar el premio Guernica por la Paz y la Reconciliación. Y en ese primer juicio que estuve en la Audiencia Nacional, pues el fiscal, provocando, pues tú estás ahí declarando con un micro, y me llamó tonto, no sé cuántas veces, ¿no? Para provocarme o para ponerme nervioso. Si has pasado por ahí, que te llamen... Hombre, lo que me molesta es que me llamen hijo de puta. De. Porque si algo no soy es eso. Yo tengo una madre extraordinaria, como la mayoría de las madres de este pueblo. Bueno, y a las cuales les doy un buen reconocimiento, a mi madre solo no, sino a todos. Esas palabras, aparte de feas, son hirientes. De todas formas, deciros que lo que me da pena es esa piedra que hemos dicho. En Guernica, en el bombardeo, quedó prácticamente todo destruido y quemado. El 85,22% quedó destruido y quemado. Y el resto parte afectado también. Y queda muy poquito, que es fundamentalmente las escuelas de Pasalecu, ¿no? Casa de Juntas, escuelas de Pasalecu. Y esa piedra, la piedra es porosa, y tienes esas pinturas que tienen productos químicos, le entran dentro, tú vas luego a limpiar, la empresa de limpieza, pues con chorros de arena o como fuera, y siempre se estropea esa piedra y nunca quitas, como es debido. Entonces yo lo único que pido, sea quien sea, por lo menos respetar lo poco que nos queda en pie. Y aparte de eso, aparte de respetar eso que nos queda en pie, pues también por imagen, ¿no? Hace el mes de noviembre, yo estuve con un señor, no voy a nombrarle, porque no le he pedido permiso, que fue alcalde de un pueblo importante durante varias legislaturas. Y él me dijo, José Mari, muchos no se dan cuenta. Sí, pero Guernica es la imagen de Euskal Herria en el mundo. ¿Por qué? Porque Guernica significa democracia, paz, respeto. Y Guernica necesitaba un traje, y estáis haciendo ese traje, y bien, y está limpio. Entonces no podemos perder ese estilo. Guernica tiene que estar limpio. De hecho, hemos aprobado hoy en el punto 2 esa subida que está para la limpieza y recogida de residuos y todo eso, pues eso es muy importante y la imagen es importante. Lo que sí quiero decir es lo siguiente. Hace, pues no sé, 3 semanas puede ser, identificamos a un par de ellos que estaban haciendo pintadas. Tienen ya, yo creo que 18 y 19 años, es lo que me han dicho. Si a alguien le vemos, no contra mí, sino contra cualquiera, no de los que estamos aquí, sino aparte, estropeando ese poco patrimonio que tenemos, pues tendrán que pagar, porque no puede ser que luego tengas una empresa de limpieza que te cobra, ¿eh? Y tienes que comprar productos y cosas de ese tipo. O sea que hagan lo que quieran, pero de otra manera y con respeto, ¿eh? Eso es lo único que pido. Y no me dirijo a ninguno, ¿eh? Ni a vosotros ni a vosotros, me dedico en general, ¿eh? Y bueno, y luego... Bai, esan. Komentatzeagatik, vamos, gu beti egongo gara, gauza bat esatearren, gu beti egongo garela patrimonio herri honen patrimonioa zaintzearen alde, hori zalantzarik ez eduki, eta gero ja, iruditzen jaku eskandalo bat, ez dugu jakin, pintadana zure pertsonaren kontra edo zure amaren, kontra egon diren pintada horrek, ba, bueno, barbaridade bat iruditzen jaku eta ez dago onartzen. Eskerrik asko. Bueno, beste gauza bat dau, pasadan astien, ez da etxe buenien edo barikoen edo, Honek saskibaloikoak, hori gaur egungo die bueltako jolasten. Ba, bueno, lehengoan agertu da hor deian karta bat. Parece una carta que gratuitamente, me pone a mí, podía ser a cualquiera, no me parecería bien, de chupa de domine. Y resulta que esa carta está firmada por una tal María Zabala. Y según los datos que obran en este ayuntamiento, en Guernica, en estos momentos, no vive ninguna María Zabala, ninguna. Hubo una señora llamada María Zabala que falleció hace 3 o 4 años, que ahora tendría 86 por ahí. Y hubo otra María Zabala que lleva 12 años que no vive. Bueno, ¿quién habrá sido la o el falsificador? Bueno, no andará lejos. En este pueblo no es grande, no andará lejos. Yo no voy a entrar a esos temas porque a mí me gusta la gente sana, la buena gente y la gente transparente. Y eso de no dar la cara, se tiene que decir algo y poner nombre falso, eso no es ni sano, ni es transparente, ni de buena gente. Bueno, yo decir que yo siempre he apoyado el deporte, porque de joven yo también he hecho deporte, ¿eh? Y he apoyado el fútbol, habré estado más veces o menos veces, fútbol, la pelota a mano, la cesta punta, el rugby, el saski. Y de hecho, en los partidos de saski en algunos he estado, en algunos, ¿eh? Bueno, en todos no estás. Y además he estado arriba, en el graderío, pero bien, pero bien. Me han invitado a ir abajo y no he ido. Ah, a mí, pues bueno, no. Y para decir que a la gente que no hemos hecho nada allí, que alguien, que igual yo no debería decir, pero yo sí digo, porque estamos aquí, sé que hemos gastado dinero. Y la cancha tiene un parque de primera categoría. Eso estaba hecho antes de ser yo alcalde. Las canastas del Mundial, Alberto Aceta puede saber, que era el presidente del Patronato de Deportes, y cuando se jugó el Mundial Baloncesto en España, dijo, compramos estas canastas y se trajeron de Barcelona, o de Bilbao, ¿no? Primero me había dicho de Barcelona, pues bueno, de Bilbao. Las canastas del Mundial se pusieron. Se aumentaron las gradas. Y los asientos se pusieron nuevos, marcadores nuevos porque exige la Federación Internacional, hay que poner nuevos. Se ha hecho una pequeña oficina de prensa. O sea que sí se han hecho cosas. Y yo sí apoyo el deporte. El caso es que no me gusta ser figurón. Aunque parezca que estás aquí, eres el alcalde y eres figurón. Pero bueno, prefiero que tengan la gente, la propia gente del deporte, que sea la que está ahí, porque ellos tienen una labor importante que hacer. Y deciros o poneros en conocimiento de eso, que en el DEIA se publica una carta con un nombre falso y que bueno, pues que me pone a mí de chupa de domine y no me gustaría ni que pongan ni a mí ni a nadie, pero que tuvierais conocimiento por si no habíais leído, ¿no? Y que siento mucho que ocurran este tipo de cosas, y porque no es bonito. Primero no es ético, ni es bonito, ni nada. Y ya cuando pones un nombre falso es que ya dejas de ser, no sé, esa persona sana que es necesario ser. Bueno, ba, beste barik. Bueno, ba, lehengoan esan hemen, aurrekontu eukule igual urtarrilien, ez da? Baina deberekin barik gauz. Ni optimista izan nintzen, baina, ia. Ni una fetxarekin nintzen, ze gero ez du beteko, igual. Bale, ba.